Itxasoak beti erakartzen nau, urertza dizpigatuak, zeu zer esan nahi dit. Ura zaietzi beharko nuke, baina ez dakit zergatik, ez daukat indarrik. Egun eta gau pauso bakoitzak, toki debekatu honetara eramaten hau aldegen behar dut, zer gertatzen da, zeruak urmugarekin bat egiten du, niditzen dago, ziur nago, ez da kontzidela ibarreki alderen zutzatuko, baluik irtengo nintzateke, hemen denok pozik bizi dira bakoitza.